ez da gizien bat urte izango nitunik, 10, 11 edo horrelakon bat. Herriko festetan gauza bitxi bat gertatu zen, ez? Inoiz ikusi ez genuen zerbait, eta ekarri zuten hokei, patinen gainean, jokatzen zen hokei partida bat, ekarri zuten. Orioko fronteira irikia zen. Eta goratzen du nola, ola batzuekin, inguratu zuten, kantxa hura, patinak eta egala etortzen zirenean, haien kontra juteko, eta han bakizu beren maniobrak egiteko, eta errealeko ekipoa zen, eta uste bigarrena bestea Barcelona zela, Barcelona zela. Eta partidu harrek ikaragarrizko impactua egin zian, ez? Da ikaragarri zaletu ginen asko, eta gogoratzen dut denboraldi bat izan genuela, nolabaite hokeien egin nahi genuena. Haien makillak edo, estikak edo? Bai, baina estik hori ez genuen behin ere lortu. Baina gionek egiten genitun, mendian aurkitutako zuaitz adar erori batzuk eta hola bilaz egin ditun pixkatan antzekoak, eta gero labanaz da pixka bat gionek nolabaite eta jutu eta bar, eta oso politialik eta politiena uzten saiatzen ginen, eta haiekin ibili ginen, gaina oso brinatxo ibili ginen. Gustazu, erabiltzen genuen pelota mota. Hau da gerosiago, hau pixka bat azita gero, atano zazpigarrenak egiten zituen pelotak. Beste zarata dauka horrek, Eta gero hau, holako gine ibili izan naiz geoa, oso geroa, baina hau ja pelota historikoa da. Hau Julian Retegik erabili zuen Galarzari irabazizion final batean, ez da gero 85 edo 6an edo. Marka badauka gainea, Marka. Ikusten zu. Hau ja, arrizkoa da. Garaitzu hartakoa, ondo ibiltzen zena eta arek ere zin asmatu. Baita galdu iten den zerbait, ez? A ver. Epa! Txori jai eta olako muitzen zenari, bota, okatu bati, edo olako zakite genituen, ez? Baina baita erabiltzen duen asko, noskietzien hain politak, ez? Adarre bat, nola baite, olako kutsilio bat erabiltzen genuen, pixka bat txukuntzeko, gauzak egiteko, alik eta politiena egiteko tabar, ez? Baina, bueno, adibidez, kutsilioak ere ziren, garai hartan, hola jartzen zen, neurria zen, lau behatz. Zuek ere egiten zenuten hori, lau behatz, horiek izaten zienia... Hori ja izaten zen, ja legezkoa edo, bakoitzak kasi domestikoa esango genuk ez, eta hortik gorakoa pixka baina nabajeroen gauza ziren, ja, delinkuentien gauzak eta bar, ez. Orduan hori, baita ere ibiltzen zen, nik ez duen ibili egile esan, ez, baina beti aurkitzen genuen norbait kutsilioa zabilkina, eta antolatzen genuen. Eta orduan, egiten zen, holako tiragoma bat, eta, ibiltzen ginen askotan gerra egiteko, ez? Gerrak ibiltzeko, kuadrilla jartzen ziren. Zuen arteko gerrak? Gure arteko kuadrilla bat, beste kuadrilla baten kontra, han betire asko ibiltzen ginen gu zimitaiotan, han horion, berkizu, bi zimitaio, eta tunel bat, eta txokomoko asko, eta hola ibiltzen ginen asko, ez? Gerrak egiten. Eta ezpatak eta horrelakoak? Ezpatak, bai. Gauke zine parrokialean ikuste genituen lako pelikula batzuk, eta handik jasotako irudiak eta rekreazio genituen, ez? Egite genituen baita ere ezpatak, makil bat, hola pixka bat, espataren antzekoa, gero gurutzatze genien holako txiki bat, eta espataren antzeko bat inda ibiltzen ginen gerratan da bar.